Guri tokatu zaigu entzule, asko zezintzoagoa. Beasaingo Arangoitia goitzan itzordua Andoni Gainak eta Oianai Guaranek, plazako jendetza eta bizitasunek ez, baina denak daude gure alde. Bada aukera bat beste modu batera harremantzeko, ez, egoiliarrekin eta guretzat ere berria dela eta polita, olako entzule batzui aritzea, ezta. Adin egitasmoa abian jarri zutenetik 5 urte, egoiliarrentzat jolas jarduerez haratago, terapeutikoa ere badena. Bertsoa ulertzeko gaizean alde hortatik, bizipenak, eta horri buelta ematea, azkenen onurak ekar ditzake bai kognitiboki, bai emozionalki, oso baliagarria da bertsoa bera. Joan etorriko bidea da ordea, eta adi Andoni Gainak praktikotasunik ere topatu baitio. Elkar topatzeko gune bat aurkitzea polita dela. Eta ikusten da, ikasten da, hain aiz toki honak zein dian eta txarrak zein niretzako aukeratzen. Humore honez, nola ba? Uxatzeko gu, pelma jartzen garenean. Esperientzia borobila. Denak batera, bertxotan borobiltzen dutena. Pipatuta zoratzen naiz, ardoa